Ezagutzen duzu aurren aurrean helduok heldu egitasmoa? Bueno, aurrean helduok heldu. Ona esaldia, Gustatzen zaizu? Bai, niri asko gustatzen zait. Iruditzen zaidalako azken batean edozein guraso euskaldunek jakinik hizkuntzari buruz ari garela ulertzen duela lehenengoan. Ze ohitura daukagun, ez? Osea, umeekin euskaraz egitea erresa egiten zaigu. Baina gero askotan helduekin erderara jotzen dugu. Ohiturak dira eta egia da badagoela esango nuke ja arau sozial bat agintzen duena aurrei euskaraz egin behar zaiela, ez? Baina ematen du egin beharrekoak hor amaitzen direla. Eta egitasmo honekin ikusten hori lortu beharko genukela, ez ikustaraztea aurrekin egitea ezinbestekoa dela, baina aurrekin egitea bezain garrantzitsua dela, aurren inguruan, aurrean gabiltzan bestelako helduok ere euskaraz egitea. Euskaraz egitea, bai, zer ikusi... Ura ikasi, eta aurrak ohartzen dira, Kontxo, hauek nirekin euskaraz dira, baina beraien artean erderaz. Zergatik, hizkuntza ikasi behar dut, hizkuntza bizi egin behar dut. Ez dut hor dagoela gakorik nagusienetako bat. Gero jarrera proaktiboa ere bai, ez? Egoerak igual sortu beharko genituzke etxean, ez? Ikus dezaten, euskararekin edozer kontatu dezakegula eta edozer hitz egin dezakegula, ez? Hori da, eta aurrean helduok heldu hori da, Hori da. Baldintzak sortu, gehiago egin dezakegu. Gehiago egiteko. Orduak non pasatzen dituzten, eskolatik kanpo bat. Arratsalde osoa. Jokaleko oso garrantzitsu bat. Bai, aiziarekin lotuta edo eskolaz kanpoko ekintzetan euskara sustatu behar dugu eta hori, parkeetan edo patiotan hori bilatzen du ere egitasmo honek, ez? Bai, hori da, aurrean helduok heldu. Hori da. Horregatik bideratzen dugu hori espazio horietara. Izan ditekelako giltzarri etorkizuneko aurreta gazten euskaren erabilera. Hori da. Egitasmo honekin, aurrean helduok heldu egitasmo honekin bilatzen duguna. Euskaldunon artean euskaraz aritzea, eta batez ere umeen aurrean gaudenean, helduon artean ere euskaraz aritzea. Ezta? Bai, hori da. Ea jendea animatzen den ere, ohiturak aldatzen dituen. Bai, ea lortzen dugun alik eta jende gehien eta alik eta herri gehien animatzea. Hori da. Nik uste lortu dut, aurrean, heldu. Pasaden ostegunean, urriak 19, hasi zen egitasmoa Mutiloan. Non polkirolegiko kanpoko festetan, herri kiroletan duen berriz. Ikusi dut egun sentia, eman bidazu zure irria, eta hementxe daukagu, egun berrian gaur berriz. Entzun dukatu berezia, dastaturik zure gerezia, egunak hartu du, zentzu berezia, aterako naiz, mundua zain dago, aterako naiz, komplexu barek beze, aurrera begira beze, erronka berriak beze, aurreritzirik gabe, beldurrik gabe beze, gaur guztiz, aldatuta nora bidea, erakutsi da zupidea, alde batean utzita, saiez bidean gaur guztiz, ezberdin sumatzen dut dena, haizea eta eurik gardena, saiatzen dira laztantzen, nire barrena, aterako naiz, mundua zain dago, aterako naiz, komplexu barek beze, aurrera begira beze, erronka berriak beze, aurreritzirik gabe, beldurrik gabe beze, aurrera begira beze, erronka berriak beze, aurreritzirik gabe, beldurrik gabe. Gaur aldiz amildekia ez dut berriro ikusi, sakonerari begira ez baitutekin jauzi. Gaur aldiz izan dargia iluntasunean gitarre, esan dezadan oiukan nagoela bezerek, ez nagoela hiek, nagoela bezerek, nagoela bezerek.